Zer gai jarriko zenioke bertso saio bati? Zein da, Bilboko aste nagusia kontutan hartuta, zure gai nagusia? Gai nagusiena, gozatzeko 5 modu azaldu itzazu. Hori zelango litzateke beraz, eta zeurkizarentzat gai egokia? Kaska kamiseta bai, baina txosnarik ez. Udaletxea gura bai gaitu aldrebez, naizta izkutatzeko dan nahiko interes, hemen egongo gara urtero legez. Bueno, laguna dira, Zuen baimenagaz, kontu txiki bat kontatu behar dizuen, ostegunean egin genuen Fredi Paiak eta biok hegoalderen egin dugun saioa, Tafaiako jaietan egon ginen, eta Tafaiatik zuzenean etorri zaigu eta erderaz kantatuko digu abestia, baina gustora entzungo duzuela. Que nos llamaba bárbaros, ¿qué razón tenía el romano? Que nos llamaba bárbaros, 500 años a hostias y aún no somos castellanos. Y aún no somos castellanos, ¿qué razón tenía el romano? Al amanecer canta la perdiz y el macho le contesta cuchichi, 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 y al amanecer canta la perdiz. Nola joan da bertso saioak gaur? Izan ere sorpresaz beteta, ez? Hor agertu dira Tafaiar batzuk. Bai, hori izan da sorpresa nagusiena eta, askorentzako igual onena, baina, niri guztiat saioa. Bai, guztiat jentiari guztiakola, bai, guztora ondala eta ondo, bai. Doinu nafar batekin behusartu zari, zelan joan da esperientzia? Nik hasieran argi ikusi dut, baina gero ez. Hasi naz da enabentopetan tonoa eta azkenien desastre bat, baina, rima bat bestean atzetik, zeuze innovadore, ibili gara, innovadore. Urten da txapel horrekin, ta berat dogula Fermin, en fin, eneban esperonik peinepin, tablaua konpartitzea, olako leyendarekin, eneban espero, en fin. Zuok taberna bereko makina bi izango zarie. Taberna bereko makina bi. Zu Manu, tabako makina. Zu Oiana, kondoi makina. Jai parte hontan, zu eta biok, taberna erdira atara. Sekula baino behar gehiago, dogu orain behar bada. Lana toperan daukagu biok beharrezko ara. Ni erabili ostean zeuben beharrezkoa baitzara. Oiana,
Bartrarekin gaudela, bertsolarietako batekin. Santutxo Arrabera, bertsolaria eta parrandazalea. Bai, batez be hirugarrena. Hirugarrena batez be. Orduan zelan hasi dozu aste nagusia? Ondo, fuertetxu, así que gaur atzo kontrola nintzen apurtu bat, eta gaur fresko, de ordi fresko bintzat, baina gordo asuntoa. Itxura mon beharra, ez? Eskenatoke gainean beti. Bai, batzutan itxura eskasa emotera heldu gara, baina ondo, gaur bintzat emondo. Kontu bat, zure tokatu zaizu, kondoi makinarena? Bai. Nola bizi izan duzu? Bueno, inoiz ez nintzen izan kondoi makina bat, baina, bueno, benerik toketan jaku eta gaur horixe, papel horretan doko bieta kantatzea eta zoz ere ingo. Eta nolako esperientzia? Hasta aquí bat esaten joan ez ondo. Horren utziko dugu ordea, horren utziko dugu. Eri esker! Lehen aipatu dut eguzkipero hori dauela zeruan, neuk behobeto kantauko neuke periodikuaz burua. Dugu txapel Ze azkar kendu duzun, oiana txapela. ez alde utzu esan guapa zengo zela. Etzerateo hartu bero dagoela. Danak barreka egongo zinake bestela. Gero esango du bere lagunak direla. Gero esango du bere lagunak direla. Etorri gara bai, egun pasaetxera. Ze moduz, Durangaldetik Bilbora, saltoa, bertsolaritza, gozea? Danetik pixkat, ez? Egun pasaetxera, uste dut Bilboko jaio dira bizkaitar guztion jai batzuk, eta egun pasaetxera eta bide batez hemen Santiago plazako bertozei guztera normalien politiek izaten dira. Dana dela Durangaldien ezin zariek jaborrena, bertsolarizek hainbat? Bai, hainbat. Larrei ez du esango sekul ez talako larrei, baina asko egitxe esan da. Eta osasuntzu dabil, bertsokintza Bizkaian edo? Bueno, esango nuke baietz, naiz eta beti egoten den baina batzuk egoten die beti, baina nik uste dut baietz, ez? Gaztiek eta bat ozela, saioek egoten die, ez igual guraine, baina bai egoten die bastante, eta gure da benen dutzat behintzatu bat. Eta zein da Gorka Lazkanon plana aste nagusirako? Aste nagusirako? Seguramente nahiko tranquile. Gaur espagara asko nahaztetan, igual egunen baten etorriko gara nahazteko asmuaz, baina gaur behintzatu pintxo pototxu batein, ikusi kale antzerkiren bat edo beste, eta kapaz luzetzen bada luzetu eta bestela goizetxera. Ez gaur ikunan zaten, ez dakiz, bertsolarizok saguzar fama badeko zuen, Bai, badeko famia. Normalien itxurak mantentzen egoten gana una bine mogen oin, ez da, egun pasa etorri izan du, baina, ia egun pasiek hau pasa estan amaitzen, da amaitzen bada, disfrutatu izan daitela. A ber, bat. Urtero dugu gaurko eguna amestu, naizta goikargu ugarik gure jaia ez babestu. Betiko legez guapa kalean eta gorantza bi esku, azken batean ni beti nago jaia egiteko prestu. Zorto nebak zarete Bilbon, izan ere hemen giro herrikoia ezinbestekoa da. Bai, jaiak oso ondo hasi dira, eta aspaldik urtetatik, 78 ezkeroztik, berreskuratu egin dira jaiak, eta berreskuratu dira hasieratik benetan giro herrikoi batean. Hemen egia da, Bilbon gertan jaia pasatu ditzazkezula, ezer gutxi gastatuta,
eta hainbat ekintzetan parte hartuaz, eta benetan aukera oso honitza erabiliaz. Beraz, benetan esan dezakegu pozik egon gaitezkela, eta badira, batzuk hori oztopatu nahi dutenak, badira min hartzen dutena dirudienez herria disfrutatzen ikustean, baina badugu eskubidea disfrutatzeko, eta disfrutatzeko modurik onena ez da modu pasiboa, baizik geuk jaiak antolatuaz eta geuk jai eginez.